Grabatzen ari garen unean goizeko ordu biak hogei gutxi diren honetan, Egigurenek eta Salaberriak Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatu duten buruzburuko B serie txapelketako A multzoko barkatu hirugarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Egiguren zen favorito, baina Salaberriak pronostikoak hautsi ditu, izan ere 22-16 irabazi dio, eta honen bestez biak ala biak finalerdietan izango dira, kasu honetan urren ez urren Salaberria lehen postuan eta Egiguren bosgarrena bigarren postuan geratu direla. Partida hasieran Egigurenek oso ongi eraman du, pilota bikain luzatu du, aurtengo txapelketan behar bada egiten ari den gauzarik onena pilota luzatzea da, orain artean behar bada gehixeago kostatu izan zaio, orain gainera luzatu eta ezker horman sartzen du, eta gero gainera urrean duenean, normalean amaitu egiten du gaurkoan, hasiera batean horrela aritu da, baina gero pixkanaka pilota galtzen ere hasi da, eta Salaberria hasieratik oso zuzen eta egoki ikusi dugu, lehen jardunaldian behar bada Zubizarretaren aurka zalantzatxo batzuk izan zituen Goizuetarrak, bigarren jardunaldian Eskirozen aurka ere une kritiko batean izan zen, baina gero norgehiagoka bikain atera zuen, eta gaurkoan Julen Egigurenen aurka hasieran naiz eta Egigurenek dominatu egin duen, gerora pixkanaka bere aukerak izaten hasi denean jakindu aukera horiek baliatzen. Lehen etenaldira 12-9 emaitzarekin iritsi da aurretik Iker Salaberria, ordura arte Egiguren ez da ongi aritu, hasieran esan dugu, lehendabiziko bi hiru tantoetan pilota ongi luzatu duela, baina gerora beregan oso ohikoa ez den joko bat egiten hasi da, kasu honetan pilota asko galtzen, zerbaitegatik ezagutzen bada Egiguren edo nabarmentzen bada Egiguren, pilota gutxi galtzen dituelako da, eta gaurkoan ez zaio hori gertatu eta horrek egin batean kondenatu egin du partidan zehar. Azkenerako 18. Tantora arterako horretan Salaberria ongi aritu da, eutsi egin dio buruari, naiz eta Egiguren berriz ere itzuli den edo behintzat tanto sorta bat egin duen, sakea ere ongi baliatu du gerora Julen Egigurenek, baina azkenerako Salaberriak hobeto jokatu du, gutxiago galdu du barkatu, eta azkenerako garaipena Goizuetarrarentzat izan da, hala ere ez du inolako eraginik izan norgehiagoka honek, Salaberria lehen postuan eta Egiguren bigarren postuan finalerdietan izango direlako, eta honen bestez Eskiroz eta Zubizarreta lehen norgehiagoka jokatu dutenak txapelketatik kanpo geratu dira. Ikusiko dugu ea partida bat jada zehaztuta dago, hain zuzen ere Egigurenek eta Agirrek jokatuko dute finalerdi bat, bestean zain izango du Salaberriak Larrazabal edo Senar. Hauxe beraz norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu bitartean ongi izan, agur.